Garai batian jakindunek arimakin filosofatzen zuten. Nun ote dago arima, ez dakit burualde hontan, bihotz barruan, gure bueltan, ez dakit egia esan, zehazki ez dakit nun dagoen. Bueno, Maialen, gaur hemen zaude, eta ni beste galdera filosofiko badaka zuretzako. Vale. Umorea nun dakau, arima ez dakit, baina umoreare nun baiten aldakau. Bezakit, gorputz osoan igual. Gorputz osoan. Burutik hasita oinetaraino. Batzuk ez da betiletan, batzuk ez da betiletan. Ja, pertsonaren arabera igual. Bai, Bai. Hoi zer da, hankeko zapatilako usai txarra bezala, batzuk baita bestiak ez? Hori da, bai. Bueno, guantxe garatuko deu dena nundik noa dakaun. Maialen umoregilea da, eta gaur nola ez, umorez ibiliko gea. Bueno, lagunak eta Maialen, kontatu, umoregileen ibiltzezea, bakit ibiltzezea la miel luzen, podcasten badakazu, ze gauza gehiago iteituzu? Bai, bueno, gero barre xerka, antzerki taldean ere, ibiltzen geha pixkat humorezko emanaldia. Hemen neontziala, zurekide gaina, ez da? Bai, Garaz eta Mikel. Vale. Eta gero, bueno, stand-upen movida hontan ere, pixkat bakarrizketak egiten eta bar. Vale, bueno, stand-up horrekin harrapatu jazu, podcastare, bai, guantxe garatuko deudana, zukalden zemuz moldatzezean? Bueno, erdipurdi, bai. Bueno, humorekin ningo deu gaur untxilla, sardo saltzan, kuskus pixkat, eta aldi berian ondo pasa. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Maialen, garatuko izuet pausuz, nondik noa ibiliko gean, errezitakin. Esan deun bezala, untxilla ingo deu, eta gixauta ingo deu. Berezitasuna izangoa, zahardu goteko joula, orduan, zahardo saltzan izangoa. Ingo deuna da, untxilla garbitu, pusketetanin, gatza eta piperra bota, irinetatik pasa, eta prejitu. Prejitu ostian ateako deu bertatikan, eta bertan jarriko ditugu, bai piper gorrilla, tipulina, piper berdia, dena julianan moztuta, ondo gorrituko ditugu, behin gorrituta daudenean, untxilla berriro botako deu barrua, botako deu zagardua, salda, itxi eta gixau ingo deu, bale? Hoi izangoa, plater principala, eta esan deun bezala, lagungarri bezala ingoitugu pare bat gauza. Ingo deuna kuskusa martxan jarri. Martxan jarteko kuskusa iten deuna da. Bol baten jarri, gatza pixkatekin, ura irekin, eta irekiten da honian, gainia bota, eta hor utziko deu, eta beha sukatuko, beha hidratatuko da. Bale, baino geho botako deu, barazkitxo hauekin bai. Ingo deuna da, asenaiua, piperrak, baitare, moztu, lauki txikitan, salteatu, eta hoi, listo dakaunian potxa-potxa inda, ingo deuna da, kuskusa bertara bota, eta hemen dazkau, ziazerbak txikitu eta gordinitan jarriko ditugu bertan. Orduan izangoa, platerra alde batetikan untxilla, beste alde batetikan kuskusa, baitare botako jaula hemen martorria dakaula, bitu jakendungo jau papeltxo hau, martorria botako jau bukaeran sustantzia emateko, eta hor dakau patata gozua. Patata gozua, erraz, ingo deu zuritu, bastoi batzuk moztu, eta patata prejitua bezala jarriko ditugu, lagungarri bezala. Ados? Vale. Bueno, hemen lanak banatuko ditugu, eta gero mingaina ematen hasi bergea. Venga, vale. Bueno, nik untxilla garbitukoet, txikitzen jungo naiz eta prejitzen, eta zu beste alde batetik ingozuna da, babitu. Piper hauei, iriki, pepita katea, eta hauek julian egingo ditugu, bale? Luzeska. Zenbuz moldatzen zea labanakin. Ondo, uste dut. Bai, ondo. Bikain. Bueno, kontatu, hainbeste barrexerkakin hasiko gara dibidez. Zer da hori zehazki? Bueno, barrexerka da emanaldi bat, antzokietan egiten den emanaldi bat, eta hor nazeitugu pixkat humorezko esketxak, bakarrizketaren bat eta antzerkiak. Dena emanaldi igualean. Dena emanaldi igualean. Bai. Zenbakide zabete bertan, dan noiztikan zabete historionekin martxan? Ziginen 2018an, eta egongo geha 12-13 guztira, 9 aktore eta 3 teknikari. Ekipo galanta, ez da? Bai. Talde harra, bai. Eta nondik noa ibiltzezeate, orduan holtza gainetan ibiltzezeate, eta hau... Bai. Vale.
Bai, normalean estrenatzen dugu, urtero egiten dugu emanaldi berri bat. Vale. Eta normalean estrenatzen dugu Gaztestenan, Donostiko Gaztestenan, eta gero ja horti, juten gea herri antzoki diferenteak alaitzeko asmoz, bai? Zenbat antzeslan desberdin euki dituzue Barreserkakin? Pila bat. Pila bat, bai. Urtero ateatzen dezu baten bat berria, o berriak jarraitzen dezu, o nola kudeatzen zu hori? Ez, berez hasi ginen egiten emanaldi bat, hori holtzaratu, eta ja urrengoarekin jartzen ginen. Eta konturatu ginen, jendeak ere esaten zen, jode, zue kriston materiala, kriston harrera jaso dezue, aprobetxatu, eta pixka gehiago bai, amortizatu emanaldi hori. Eta ardun hor ja, hasi ginen, emanaldi bat egin, Gaztestenan estrenatu, eta ja urte osoko bira moduko hori egiten. Bai. Bikain, orduan ja, desente indituzu ez, da? Bai, orain azkena bagoiaz deitzen da, maiatza inguruan estrenatu genuen, eta gerozti, ongea hori Donostin, Oñatin, Urnigetan, Lezon, jazten zait. Alde guztitatik alegia, ez da? Bai. Alde guztitatik, ondo. Errendebin. Eta, bertan, zein da zure papela, zeiten dezu bertan? Aktore lanak ditut, pixkat zuzendari lanak ere eta gidoilari lanak ere. Bai, pixkat Lanetik tokatzen zaizu orduan, ez da? Bai. Ondo. Eta hoi guztitatikan, zenekin goxatzen dezu gehiena? Bate hongo, baina autokatzen zaigo, bestia, pixkat gustatzen zaizu alde batetik beste biltzia. Nik uste holtza gainean, disfrutatzen detela gehien, eta sorkuntzan ere, gidoiak egiten, eta bai. Usten dizuena ez unaiten, esate izue, Maialen pasein zea honekin edo, esate izue. Ez, azkenean, denon artean, biltzen ditugu ideiak, hasian iten duguela brainstorming moduko bat, guztion artean, eta gero, 3 gidoilari, Mikel Ekain eta Irurok, azten gaia hori pixkat bideratzen. Bai. Eta hau ze publikontzako iten dezue, gaztintzako, helduentzako, pixkatan entzako da, o... Berez da, gu bete izate dugu, gure adineko jendearentzat, jende gaztearentzat, baina etorri izan da jende asko zelduagoa ere, eta pasadu superrondo. Igual ez da umeentzat, ze ez dute ulertzen, gurasoak ordunago bilatzen dira, bueno... Ez, baina gazte, nik uste 18 urtetik gorako edozen gentzat. Zer gai jorratzeitu zue bertan? Eguneroko tasuneko gaiak alde batetik, ez, guztioi pasatzen zaizkigun txorradak, tontakeriak, eta gero ere gustatzen zaigu pilo bat egitea noizbait, sartzea noizbenka esketxe oso absurdoren bat, askotan esaten dugu ez, egiten dugu esketxe bat. Adibide bat baldakazu jartzea, adibide bat hemen guk. Bai, bueno, egin genuen esateako, nahiko birala egin zen, belarritako baten esketxa, ikusi dezu nire belarritakoa. Bai. Zertan datza, kontatu pixat hori. Ez, eta dazkenean hartu genuen inspirazio dela humore ingles absurdo hori, eta sketch guztia da, lau protagonista belarritako baten bila. Dazkenean horre errepikatzen. Hola esan dezu inungo gratzari, baina YouTubeen dago neba ez zuen. Eta gero orduan YouTubeen eskegita lagatzeitu zue gero? Normalean, emanaldiarekin bira egiten ari bagea, uzten dugu oberena emanalditarako. Behin ja emanaldia bukatuta, ja txintxilik atzitu zuen ja historia. Bai, hori da. Bai. Bueno, eta barreitia terapeutikoa da, azkenian, ez da? Oso garrantzitsua da iten dezuen lana, ez da? Bai. Zeiten dezue, jendeak ondo pasatzeko o zuek ondo pasatzeko? Nik uste biak, nik uste biak, bai. Bueno, tatutzen pilo bat hori esaterako konfinamendutik bueltan, batean hori, bueltatu ginean antzokitara, jendeak zego gozun, antzokitara puteko, parre egiteko, deskonektatzeko, bai. Ona. Bueno, eta, oigu bitxi balitz, Mieluzen bai, Mieluzen zelan itituzu bertan? Mieluzen redakzio lanetan, ari zen, Redakzio lanetan ibiltzea. Bai, oso gustora. Hor lan mordu, kiberko zua hitzoietana jartzen da, bestia jartzen da, Bai, eta bai ez tatuea bola esaten den, bestea, hau egin dugu, ez dugu egin, bai, guztia. Eta hoi danaz, eskegila esan hor dauden hitz jokuak, eta herri txikitako hitz ezberdineak, eta ez dakize. Emateu... Bueno, gure hizkuntza inaberatza da, eta inirikila da, hor kiston lanak eta hor eukiko dituzu hori da, segun setxetan nola esatean gauza eta segun bestetan nola esaten dira, ez da? Bai, eta asko ikasten da ere, igual ez dakit,
Hondarribian nola esaten da, ez dakiz zer esaten dugu, pues hola, eta Onjarbiko lankideak esaten du, jo, ez dut bizitzan entzun hau. Askotan pasaien zerbait da, bai. Igual da, auzo batekua, o baserri ingurukuak, o kostaldekua, o... Bai. Zer da bertako lanik zaiena, oidana lotzeko eta oidana ondo juteko? Niretzako, ja lizeanean, jazakitzen badaramazunean sortzen, proba berdina, ez errepikatzea edo gai igualetan ez erortzea, ez? Hori da nire ustez zaiena. Baina, bueno, oso lan polita da, oso gustora gaude. Ondo, bueno, zemuzuaz, labana nahi ondo moitzezu, Ondo, bai, bueno, pixka txapuza igual. Bai, zea, ezin hobe, ondo oso ondo aizea. Bastoitxua egiten, nik hemen indetena da. Ikusi zuen bezala, untxilla ondo txikitu, botaiot piperra, oain hemen botako irinetan hobeto pasatzeko. Irinetatik pasako ditugu, beti ez dugu pasatzen irinetatik gauza hau egiteko garaian, baina gero beti laundu iteu. Saltxa poltoluagoa gelditzeko, eta gero ere bai, oain irina hor prejituta gelditzea, eta prejitzean nian hor beltxikutu hori, eta laguntzen du gero loditzen saltza. Gero ez da bota berra, harto irina eta holako historikan. Bueno, ingo deuna da haure bai, igual golpe baten berren, dana sartzen badeu elkarrekin, prejitu berren, ingo dituguna da egosi. Orduan, erdilak sartuko ditut, eta gero beste erdilak, bi golpetan prejituko dugu. Vale? Oso ondo. Eta gero, gaur egun, segun ze txiste eta nola kontatuta nun kontatu, kontu zibli berga, ez jendiak... Ja, bai. Zeituen mintzea, ez da? Bai. Nik uste hor asko egiten dula ere kontestuak, zein dezun aurrean, eta hor pixkat jendea eroso ongo den, ero ez? Bueno, ala ere, askotan gu barrexer... Zatea norbaite txistea botatzen zuen, beti norbaitea izeala pixkaren hilia zen, adibidez. Baina beti ongo da norbait, hola ofendituko dena. Guk egia da askotan, bai bota izan degula txisten bat barrexerkan esaterako pixkat deserosoa, baina gero horren zuten da ez, pixkanaka eta jarrun hor sartzen den giroa oso polita da, bai. Bueno, eta Maialen, hau dena, zuk nola sartu zaizua bodolian, nola ikasi zuzin izan da zure humor egile... Ja. Ez dakit, zure... Gehien gustatu zaizuna, esatezu, hau nire ikurra ba, edo... Nik uste, azteko, nire belaunaldia da belaunaldi bat ez duena guatzemankekin. Orduan, hor ja, deskubritu genitun esketxak eta humorea eta bar. Gero egia da ere, Aitziber Garmendia beti izan dela oso erreferente niretzat, Bea Egizabal, eta gero, bueno, esparru internazionalean ere, Phoebe Waller-Bridge, ez dakit zauzezun, bat egin du. Zein da hori? Gidoilari, zuzendari eta aktore bera ere. Eta nik uste hola, eta gero ere asko ikasten dut, barrexetan izaterako taldekideen gandik, inguruko kuadriako lagunen gandik, ez dakit, adibidez, bakarrizketak eitera juten gea 5 lagun edo, bakoitzak humore oso desberdina du, estilo oso desberdina, eta horreren ikuste, guztiok ikasten degula ere bestearen gandik, Antxon Telleria ere, bueno, bai, gukin egon da hemen pare bat aldi eta gehiago esan, xelebre galanta da. Bai. Artista hauta. Baina hau pixkat, esan deun bezala hankeko zapatilean usaiak, bueno, hori ere aldia hobetu, zaitzen badituzu hankak gutxi usaitzeu, Baina pixkat barruan eman behar da? Izan daiteke izaera kontua ere, eta gauzak nola arte dituzu. Nik beti adibidez, sentituet, humorea etela ere bizitza realean. Eta zerbait pasatzen bat zait, ez dakit, desastre ateratzen bat zerbait gaizki, gero beti esate, 5 minutu barru honekin humorea ingo dut. Igual beste ondokoak ez du hori egiten, orduan ez dakit. Ez dakit egia esan galdera nahiko sakona da. Bai, ala da. Hau olio pixkat eta urrengo txandakin nijoa. Eta zuk, ze nahiago ezu oidenak hartuta leno lan batekin galdetu izu ze gustatzen zaizun gehiago, baina oidena hartuta kontuan, ez dakit telebistan gehiago gustatzen zaizun, holtza gainean, podcastetan eba ibiltzezea. Bai, nik uste antzokiek dutela beste magia bat, ez? Zuzeneko magia hori, zuzeneko harrera edo feedbacka, jendearen erantzuna. Bai, nik uste antzokiak direla, hola, disfrutatzeko toki egokiena, bai. Baina horrik usten den nik,
benetan ondo balin bai joa, baina ez bai joa ondo igual, antzokia zaiena izan behar zure bai, eta pasatzen da, bai. Baina gauza honak da txarrak horretotzen dira, no? Honena honean geho... Claro, bai, pasaitan da. Bai, esan antzoki batian, igual telebistan itezu jendea ez duiten par, baina txenteatzen, ez da? Aurra hijo historia, baina antzoki batian ordana gazotzezu, hona eta txarra, ez da? Bai, edo telebistan moztu daiteke, antzokian zuzenean, ez? Eta aurre, hain behar da honekin. Bai. Baina horrek ere xarma du. Dudik gabe, ez da? Bai, eta naturaltasuna, eta papatekua, eta... Bai. Ondo. Bueno, oso ondo hoixek, ezin jobe, hau nahazu horbera gota organikoa, honei beste huelta bat emango jau, eta ingo deuna bitartian, erreportai bat ikuste jungo gea, bale, Maialen? Bale, oso ondo. Zagardo etxea jungo gea, eta ikusiko zue, ze gauza txukunak itituen. Guazen bertara. Kaixo, Joseba, zer moduz? Ni Leire naiz eta Sagardetxean gaude, Astigarragan, Sagardoaren museoan, eta gaur gure Sagastia eta museogunea bisitatuko ditugu, Gabonen buelta hontan, Sagardoaren kulturaz gozatzeko plan ezberdin bat izan daitekelakoan. Beraz, etorri nerekin eta Sagardoaren munduan barneratuko gara. Guazen! Bueno, hementxe gaude, Sagardetxeako Sagastian, eta, espazio honetan denera 80 sagar barietate ezberdin baino gehiago dauzkagu, eta bisitariekin, normalean bisita Sagastian hasten dugu, eta beraiekin sagarrari buruzko edukia lantzen ditugu, eta horretaz gain lanean ere jartzen ditugu, aktibitate desberdinak eginez. Arrakasta gehien izaten duna sagar bilketa izaten da. Horretarako, hemen Euskal Herrian tradizionalki erabili izan den kiskia erabiltzen dugu, baita saskia ere, eta azalduko dizuet nola egiten dugun sagar bilketa hau, hemen Sagardetxean gure bisitariekin. Oso erresa da, baina praktika pixkat behar du, eta Joseba ez dakit zuk punteria ona dezun edo sagarrak bildu ote dituzun inoiz. Sagastia bisitatuta gero, museogunera etortzen gera bisitariekin, eta espazio honetan azaltzen diegu sagardoaren eta sagardoaren historia, eta nola ez, sagardoaren elaborazio prozesua nolakoa dan. Ondo iruditzen baldin bazaizuen, erekin etorri, eta erakutsiko dizuet, lehen garai batean iraganean, baserrietan sagardoa nola ekoizten zuten. Hemen Erbitegi Etxeberri baserriko tolarearen maketatxo bat daukagu, eta oso maketa eta tolare berezia izan ere, hemen ikusten dezuten bezala, 3 solairutan antolatuta zeukatelako baserri honetan tolarea. Eta guzti honetan, sagardo egiteko ezinbestekoa zan, kasu honetan idia, hemen beran dago ikusten dezuten bezala, eta idiaren indarrari esker, hasten zan guzti hau lanean. Hasten zan atxaka sagarra txikitzen, eta txikitu ostean, estutu egiten zuten patxa guztia, sagar txikitu guztia, eta ondoren zukua zuzenean kupelaren barrura erortzen zen. Joseba, hauxe izan da dena gaur nire aldetik, sagardoaren kulturan barneratu gara, eta bitxikeriaren bat ere ikasi izana espero dut, baina nahi badezu beste batean berriz ere gonbidatuta zaude, eta agian goxoka eta dastaketa berezi bat gozatzeko aukera izango dugu, beraz? Beste bat arte, Joseba. Aupa, Leire, ze txukun eta garbi ikusi deun dana, eta argi eta garbi ikusi da sagarduan nolaitean, eta irrikitan gaudezu honea etorri, sagardo pixatekin, daztak eta ehar batin, bezarka daundi bat, eta gurean jarraituko dugu. Hemen indeuna da, untxillatea, dena prejitutak hau, bertan barazki sartuko ditugu, diala piperrak, eta baitare tipulak, eta jungo gea beste tipulak iten, eta batata. Baina lehen nuo, nahi zuet esan, bihar maratoian eguna undila dala, abenduak 14, eta jun behartzeate, alde zuen neurrian, bakizue, bai bizun, bai deian bitartez, alde zuen neurrian, zuen xoxa batzuk eman, eta pixkatekin asko iten dut, eta bakizue Euskal Herrian jendiak asko emateula, bihar da eguna, eta ez astu, eta danon artian, bakizue, minbizilei aurrein berdiola. Bezarka hondi bat, eta bultza denok. Esan dakuak, lana jarriko ditugu martxan, ni tipula moztukoet, berta sartukoet, hau sartuko du bertara, eta zu nola oso fin ibilizean, piperrekin. Bueno. Piperra jarriko izkizu berriro, bale? Ningotena da, ura egosten jarri,
eta kuskusan gaina botakoet. Eta gero bihar deu, hau pixka potxain da jartzeko behakin. Baina ez dut leheno bezala dena ber, bale? Bale. Hartu muturra erdila, lauki txikitanin, piperran erdila, eta zena joan erdila. Bale. Bale. Zuri gailua emango izu, eta zena joa zuritzeko, Bale? patata egosten jarri berdeu, ez egosten ez, hau txikitu inberdeu potxatzen jartzeko, eta hori bai, venga, jarriko deutana martxan txerek itxarraka, bale? Oso ondo. Bueno, eta aritu gehiteitu nahi gauzataz hitzeiten, baina bueno, guain luko jau zure bakarrizketa monologo egiteituzunak. Bale. Nundik noa ibiltzea monologo jekin? Ba, egia esan, betzen duten tokitik, bai. Matalde zuten botan egiteko? Bai. Joseba, matezu, Bai, hainbeste bai. gauzakin. Bai, batzutan ezakin nola, baina bai. Eta, adibidez, nundik, a ber, zibiltzezea, bakarrizketa horiek egiteituzu, bai herriko plazetan, holtzetan, Bai. o... Bai, pixkat, bideagu, bueno, aspalditik egon dia asko, jende asko bakarrizketak eta barre egiten, eta egia da, azken urteetan pixkat bidea berreskuratu edo dutela, ba, Antxone, Kanak, Portillo, eta hola, eta orduan beraiek hasi ziren pixkat duela. Barre librean hasi zane bai hor, Bai. hor gaina kantera berri jatea esan badana, ez da? Eta orduan beraiek hasi ziren pixkat, ba hori, herri plaza desberdinetara juten, ba hori, 5 lagun, eta bakoitza bere 10 minutuak egin, eta jazta. Eta ni berez, sartu nintzen beraien mundu hortan, egin karkar deituriko proiektu bati esker, Iruda Matxok antolatu zuen. Eta antolatu zuten izan zen, doka antzokian, ba, probaleko moduko bat, ez, hor, jendea ego, eta bere 10 minutuak probatzeko. Eta pixkat hortik, baina, hortik oinati, berroeta, eta bar, eta deitzen duten tokira, igual norbaitek esaten du, jo, esan diate, ez dakitze behasaingo ez dakinora juteko, pues, nor kaldu, venga, eta... Eta zu beti prest. Eta hola juntatzen Eta maialen beti prest. Beti ez, disponibilidadea ez Aldan beti. neurrean. Aldan neurrean. Bai. Eta, zezan behar nizun, ze gai jorrazituzu zure bakarrizketetan? Ba, nik bereziki, lantzen ditut niri gertatutako gauza... Zure bizipenak dira? Txarrak. Bai, pixkat hortik, bueno, txarrak. Egite esan nola txarratik nola ateatzen dugun barri azkenean gehiago, Honetik baino gehiago txarratik ateatzen dugu. Eske, bai, errexago iruditzen zait, egia esan, eta igual hasi nintzen, pues, lehenengo bakarrizketa egin nun, pixka kontatzen ze despistatuan nintzen, gero beste bat inun bankillo testeatzaia izan nintzenekoa, pixkat, hortikan, bai. Nola bankillo testeatzaia, zer da hori? Bueno, ez, saskibalean jokatzen nun, baina beti bankilloan egon. Bankillo izquierdo. Titular bankillo izquierdo. Hori da, bai. Ai, ama. Eta hori zea bezala, no? Zuaitz bezala. Zuaitz bezala, Zuaitz hori izateko, kiston ondo beha beti hor, tosakekin hor nola egotetzen beti bankilloan, Bai. Ateatzi zuela jolaztea eta beti nervioso. Bai. Ondo. Ez que hor asoziazio bat montatu dezakegu, bankillo izan gehanok. Bai, ez da? Bai. Bueno, nire deitu, nire eskualoian jolazten nun, da estremo nintzen, baina bankillo de desientetan, bai. Bai. Bueno, eta hau guztia, leheno bakarrizketak eta etxian gehiago gizonezkoen gauza asko bezala eta zorionez bain emakume zaudete, gure Bai. Mordo bat hor eta aurre indezue. Bai, eta espero oraindik gehiago izatea, egia esan. Egia da hor, Bea Egizabal iztelako pertsonek ere bidea irekizutela, Ana Goitiak ere, eta orduan, eskertzen den zerbait da, gero egia da, holtzara igotzean, ezagutzen ez dezun publiko baten aurrean, egia da askotan, emakume izateatik pixkak gehiago egin behar dezula ematen dula askotan, ez? Gehiago demostratu behar dezula. Orduan, bueno, oraindik ere lan handia dago egiteko, bai. Parekatasunean heltzeko esaten dezu. Bai, hori da, bai. Ja, zoritxarrez, bai, baina, bueno, egia esan, azken aldin zu esan dezun bezala, zaudete hainbeste artista mentat Euskal Herri mailan, eta nik ez dut, guaintxe ez dut ikusten gizonezko gehiago daudela emakumezko baino zu esatezu, bai, igual pixkat inber dezuela gehiago, ez da? Bai. Zerati sentitzen dezu hori? Zezakit, igual da ere gizartean daolako beste predisposizio bat parre egiterako momentuan, zuk esan ez duna, ez? Aurreko belaunalditan gizonezkoen zerbait izan denez, ematen du, hori, gehiago erakutsi bat ez dula. Eta askotan ez, gehienetan, ez luke hola izan behar. Bueno, beti, ez luke inoi hola izan behar rinez. Da hona dator eta datorrenakin, arre oso. Hori da. Ni naiz, antiguoko eta antiguoko naiz. Hori da. Neska mutila, Hori da, beraz,
emakumeak animatu. Animatu. Ba, Pepita hori utzi ordoain dauta. Bai. Bueno, eta stand-up. Lehen aipatu ezu stand-up. Bai. Zer da zehazki stand-up? Baki da, tende. Porque nida stand-up padel da, tenteitean surfa. Vale. Hortikan harrapatu jot nik. Ez, pixkat hori da, bakarrizketa saio hiek. Bai. Ez, non bakoitzak ite ditun bere 10-15 minutuak, eta hola sortzen da, ordu bete eta pikoko emanaldi moduko bat. Eta egia esan, nahiko formatu dinamikoa da, ze bakoitzaren humorea ere oso desberdina da. Bakoitzaren estiloa, kontatzen duen gaia, orduan oso formatu dinamikoa gelditzen da, bai. Eta zehazki, stand-up iteko zenba zaudete? Bakarrik zaude horrez, eta? Zenba zaudete bertan? Ez, niretzat horrek du xarma, ez? Jutea beste 4 lagunekin, eta normalean hori, elkartzen geha 5-6 lagun, bai. Eta nire ustez horrek du xarma, zuk zure egin, baina gero besteena ere ikustea, asko ikasten da hor. Eta horre, holtzara atera horretik, sortzen da saretzen moduko bat, ez? Ondo dago, oso giro ona sortzen da bai. Nik nahiago betola, hori bakarrik jun baino. Bakarrik jun nun baitera, bota eta jazta. Betu ze zorrozkiloak gaten ikustatzen bai. Bai. Betu. Zorrozkiloa. Txak? Ona, Gio da gatena da, betu honekin puntateatzia. Reki. Hemen Unai gobaritu zinau, eskerrik asko Unai jauna, gure kamara da. Eta zorrozkilo gara, eta zorrozkilo ikusi nun, eta zuretzako ekarriet. Venga, emango jo eurra, lasai. Bueno, dena martxan da gau, zure piperrakin gaur... Ez da gatelako piper gehiago, bestela urrenguan piperrakin jarriko nizun, Ja, bai. Oso ondo aizea, oso ondo. Ingo ditu dutena da hemen patata hau martxan jarri, hemen gauza pila azkazutan, baina lasai, zatik hemen jarriko ditugu batata potxatzen. Hemen jarriko dugu zure piper pusketak martxan. Hemen guain untxia sartuko dugu, salda eta hoi, eta itxingo dugu, eta hau irekiten asteanian, botako dugu kuskusan gainea. Bago, azierrek itxarraka. Zondo? Bueno, zuzuk aldian, nero esan dezu, erdiz moldatzen zehala, zein dia zure errezeta erregina, zer prestatzen dezu? Nire gustatzen zait pila, bira, justo, piperrak eta tipula potxatzea. Bai, ikusi dugu, piperrak oso ondo moztitu zela, bez? Baina ekin zerbait. Bai, ez, baina... Asmatzen dugu. Askotan ezakitze zukaldatu, eta lehenengo piperrak eta tipula, eta gero erabakiko zerekin jan, ez? Bai. Egia da... Barazki oinarriar bat, eta gio zer gauza gainetik, ez da? Hori da, bai. Baina eukiko zu errezeta erregin bat esatezula, behitu gaur gonbidatu eta uste etxea, eta prestatuko joet, tak, hau itetu ez dakit, arrozen bat, o pastain bat, edo... Gu orokorrean, kuadrian, bastante desastrea geha, asko elkartzen geha elkartetan, hemen ondoan dagoen elkartean, de hecho, eta egia da, ikuste dituzula ondokoen mailak, eta beti inbidia pasatzen degula, segure maila beti dauen makarroiak, oi askoak, ezakin nondik hartuak, orduan, bastante desastre geha. Katxizla, Bai, hori egila esan nire sozial eta juten nahi zenien, eta gu elkarte eta beti jute gehan lehen gaia eman, han ondo zukaldatu, eta nahi jo eserra bat eman, da bintza vuelta hain, zeku ido, oparrila piztuta txerrikostila botarea, eta ikustea guain, gaztek, kartzei duela gauza prestatuta, eta esatezu mekatxiz lamar, hoi parkian ealda jan, zertako sozialia gonez, txantxotan nahi nahi. Baina, egia esan, elkarte gastronomikotan, inberda, gastronomia sustatu ez da. Bai, eta gero egia da, beti ikuste degula, ez? Ondoko maietan prestatzen duten guztia, eta esaten dugu, venga, urrengoan bai. Baina, bueno. Ai, ama. Bueno, hau hemen potxatzen jarriko ditugu. Lehen da bizi behitu guain nahiko fuerte dakat, baina ingo deuna da, zu basuan potxatu ni uste erdila nahiko bestela gehiagik izangoa. Eta potxa inda honian gero egurra emango jo. Guain iberretena da pixka gatxi. Asko berotu zaiteta. Vale. Hemen barazki kolore hartu dugu, nahiko. Azpiko irinak eta gola erreta daude, eta ni uste nahiko zapore hartuko gula. Ingo deuna da, untxia barruan sartu. Vale? Untxia sartu ostian, erraz. Zagardua, salda, eta itxi, gio gatza berbau rektifikatu dugu. Aragilei bota jo pixka, gatza eta piperra, gio salda eta probatuko dugu, eta pixka gehiago berbau botako jo. Baina egin behar duguna da, itxi eta gixatzen utzi. Ordu erdi baten, azten da netikan inda egongoa. Eta nola telebista magia egiten deun, bueltan indaukiko dugu. Hemen ibearezuna da, patatak emendazko potxatzen. Hau nola moztuko dut? Eta hori lauki txikitan ningo zure bai. Hau utziko, nigo horreko, erdi jakine bai nahiko, Vale.
Bueno, Maialen, eta hainbestea gauza artean, baitare podcast bat dakazu esku artean, ez da? Bai, Nola bai. deitzen da? Bueno, podcast da, zehazki jendeak jakiteko, da irratia baino grabatuta. Esate bateako, esan laike? Bai, gutxi Jende gora ulertzeko, bera. gutxi Bai. gora bera. Bueno, eta gaur egun modan dago, eta asko daude, ez da, desberdinak. Bai, pila bat, bai, Zuena bai. zenekin iten dezu eta zertan datza zehazki. Bueno, gure podcasta, Polaina, sortu genuen bere, Polaina du izena podcastak. Polaina. Bai, eta bere sortu genuen duela 3 urte, gutxi gora bera. Sortu genuen Grasi Arregi, Mikel Irazusta eta nik, Bai. gero Amaia Rojo batu zen, eta pixkat egiten duguna da improvisatu. Osea, da lagunarteko solasaldi bat, Bai. sortu genuela pixka kuadrian ere esaten zigutelako, venga, osea, podcast bat egin behar dezue, venga, ez dakitze, bakitzer. Eta guazi ginen, pixka guk ondo pasatzeko, eta gero konturatu ginen, jendeak entzuten zula, ez? Parrandan eta hola, ezagutzen ez genuen jendeak igual, jo, Camino Santiago inun zuekin, ez dakitze, en plan, hola, eta guai ama, ez genuen, osea, guk uste genuen gure kuadria bakarrik entzuten zula. Eta bueno, jarraitu genuen, eta... Adibidez, niko beto gulertzeko, podcasta. Bai. Zer da, YouTube esatia bezala, leku baten podcast deitzen dana hor txintxilikatu behar da? O podcast bat nun da hor txintxilikatuta? Nun topatzea podcast bat? Guk Spotifyen edo YouTubeen igotzen ditugu normalean atalak. Osa, YouTubeen aldea topatu edo Spotify? Hori da, bai. YouTubeen pentsatzen dut Irudiarekin, bai. eta beste irudi gabe. Hori da. Vale. Bai. Eta... Orduan, lau lagun zaudete, eta netik zer esan dezu Camino Santiago intzula batek zuekin? Zuen podcastak entzuten, o zuek esan zenuten agatikan? Ez, gure podcasta entzuten. Eta holaxe, gaua, bale? Zenbat bide herriten dezu hori? Egunero da, astian behin, bi astian behin, o nola? Ez, hasi ginen astero egiten. Bai. Gero egia da, Barrexerkako irukidek egiten degula Polainako podcasta. Bai. Orduan azkenean emanaldi berria sortzen, ensaioak emanaldiak, ezin izan genuen dena uztartu. Tardun hor, geldialditxo bat genuen, eta orain berriro itzuli gea. Pixkat lasaiago, astero izan ordez, bi astetik behin edo, Vale. bai. Eta gai jorratu gabe iriste esatearea, eta menga, eman mingainai? Bai. Ai, la leche, hoi da, Bai. habilidadia itzeiteko, eh? Bai. Beti pentsatzen dut humoria tarteko izango gala, ez da? Bai, noski, humorea oinarri beti. Bai, igual, ez dakit, zerbait pasa, autobusean zerbait ikusi entzun, eta esaten dugu, hau apuntatuko dut Polainan kontatzeko. Bai, talaxe. Ona. Hau ere botako ditugu bertara, vale? Bueno, eta hau guztiakin saletasunetako denboa egatze altzaizu. Bai, Bai? bueno, noizbenka behar da ere, kirola edo egin pixkata ireatzeko. Dudi gabe. Bai. Eta ze kirol mota ituzu? Aizia lekuta, o gimnasio barroa sartzea, o... Aire librekoak, Aire libre, bai. ona, Gustatzen vale. zait bizikletan, karreterako bizikletan nintzea, bai? Jo, nik uste zaitu hori, baina arriskutsua ikustet. Bai. Zuzu bildurra ematen? Bai, baina, bueno, taldean... Ja, taldean zua zendean ja arropatu sentitzen zez, Bai. da? Osa, kanpoan beste laguna uste jozu, eh? Hori da. Kanpoan laguna, aurrean laguna eta zu bastara kontra. Hori da, bai. Nei, jo, gustatzen zaipia, eta bizikletare bai, mendiko bizikleta. Baina errepiden batzutan... Bai, Osea, nik ere. bildurra emateo, kamiona bat dator, zu osoaz, beste bizikleta hor, da, ja, ma... Bai, ez horregatik nahita juten geha, igandetan, laruma goizetan, ez dagoenan hainbeste trafiko. Bai, hainbeste presik ez taula lania guteko, Hori da. zer gauza, eta jendia lasaiago Hori da, bai. Ondo, eta noa nioeko, zenba kilometro dituzu bizikleta gainean? Denboraldiaren arabera, nik uste normalean 60 edo. 60? Bai, Nahiko. 60, 40, Aldapa gora eta 60. askokin? Bai. Da ona. Bai. Vale, eta bizikletaz gain, ze gehiago dituzu, gauza gehiago? Korrika, gero gustatzen zait asko zinera jutea, antzerkia ikustea, beste jende baten bakarrizketa eta emanaldiak ikustea, lagunekin poteoa, noski. Eta beste bakarrizketa ikustetuzunean ze ikustezu, zein, ose ezin, biletak di. Bai. Enio izate zukalde eta gu jutelenean bai, azkenean beste jatetxe bat eta beti ikastea, jutezea. Bai. Baina danetan ikastea zein, da ze ezin bai, ez da? Noski. Bai. Ondo, eta geho, ez dakit, ze gehiago saletasunak, bueno, nahikoa, eta hori danentzako lekua ateatzezu, ose? Bai, bueno, Bai, justu, baina... Etxian etxe hoten? Gutxi, bai. bai. Ondo. Bai. Bueno, Maialen, inditugu ia urratz guztiak, hemen daga untxia, prestatuta, gixatzeko, gixatzen nahi da, gio bateako ikusiko dugu saltxa zenbuz daun, da puntxoan jarriko dugu. Ikusezuek uskusa hemen behan nola ura hartu duen, eta hori listuak hau barazkik gorritzeitugunean, elkartuko dugu, zia zerbakin eta martorriakin ebai. Eta hauen dakago edek, zu basuan,
konfitatzen, potxatzen, zateana, eta gio bukaran emango jo egurra kanpotik urruskari joteko eta barrutik xamurrak. Vale. Eta bitartean jungo geana beste erreportai bat ikustea. Zehazki jungo gea Maiatza tabernara eta bertan lemon pie berezi eta goxo-goxo bat indigua. Guazen ikustea. Kaixo Joseba, Barbi eta Luis gara, eta gaur etorri zarete Donostira, Maiatzak jatetxea ezagutzera. Ongi etorri. Duela 10 urte, Monika eta Anabela Kaizpek ireki zuten lehenengo Maiatza, hemen Donostin Alde Zaharrean. Arrakasta handia izan zuenez, mugitu ginen lekunetara. Anabela eta Monika argentinarrak dira. Ia langile guztiok argentinarrak gara ere bai. Bere ama, gozoia izan zen bizitza osoa. Eta gaur egun amaren errezetak jarraitzen egiten ditugu. Eta argentinar kutsu hori ikusten da gure eskaintzetan. Adibidez, dulce de leche egiten ditugu, alfajoreak, eta bar. Gure sukaldaritzari dagokionez aukera zabala dugu. Adibidez, aukerak veganoak, glutenik gabeko aukerak, janari osasungarria eskaintzen dugu ere bai. Gure berezituzunen artean, gozariak, brantxak, kafe bereziak, eta nola ez, gure etxeko gozogintza daukagu. Eta zer nabarmenduko nuke gure kartatik, zalantzarik gabe, gure Benedikt arrautza izokinarekin, gure beigel irugiarrarekin, eta gure hamburguesa vegetala. Eta orain, nahi badezue, gure eskaintza ezagutu ondoren, jungo gara rezeta goxo-goxo egitera, gure lemon pie famatua. Hemen ditugu osagai guztiak lemon pie tarta prestatzeko, eta hau da Anita, gure sukaldaria, eta berak lagunduko digu lemon pie tarta prestatzen. Ikusten dezuen bezala, atera dugu gure etxeko ore hauzia aurrez prestatua, oso luzea delako prozesua, eta hasteko egingo dugu gure limoi krema. Gure limoi krema egiteko botako ditugu gorringoak. Gero gehituko ditugu arrautzak, nahaztuko dugu dena ondo, gero gehituko dugu azukrea, jarraituko dugu, nahazten, limoi zukua botako dugu, eta gero limoi birrindura. Ondo nahaztu. Zutan ipiniko dugu loditu arte, eta gero gehituko dugu gurina. Ikusten dezuen bezala, gurina urtzen ari da. Limoi tartaren errezeta oso ezaguna da munduan zehar, eta batez ere Argentinan arrakasta handia izaten duen errezeta bat da. Eta orduan ekarri dugu ona egiteko. Eta hasieratik egiten dugu hemen Maiatzan, eta jendeari asko gustatzen zaio. Gure limoi krema egin ondoren, hasiko gara gure etxeko merenge italiarra egiten. Lapiko batean nahaztuko dugu azukrea eta ura almibarra egiteko. Almibarra egin ondoren, botako diogu zuringuetan eta ondo nahaztuko dugu. Gure etxeko marka hemen dena egiten dugula. Eta lemon pie oso arrakasta handia du, eta bigarrena da gure markiz tarta, eta glutenik gabe da. Eta hirugarrena nola ez gure alfajor guztiak. Montaketa egiteko zabalduko dugu gure limoi krema ore hautsian. Botako dugu merenge italiarra. Bukatzeko, soplete batekin erreko dugu merengea. Bueno, Joseba, hemen daukagu gure gaurko proposamena. Nahi badezue daztatu, badakizu non gauden. Etorri Maiatza jatetxera. Agur! Agur! Ai, ama, Barbara, zei txura egia esan, Remon berezi hori, hainbeste merengekin dageo hor barrun zitriko berezi horrekin. Ai, ama, irrekitan oide daztatzeko, ez da? Bai. Gozo salia baltzea zu. Gazia gehiago gustatzen Gazia gehiago? Bai. Ni beti gaziakin ondo, baina gio, bukatzeten jamazkatzen beti gozuantzako, beteta ondare, beti dago. Pusketxan, beti da ben zulotxo bat gauzo pizka sartzeko. Bueno, jarraitu gozatu arazten jendia, eta gomen jarraituko dugu. Kosinatzen, behitu hemen dazkau, barazkik, huelta eta huelta manditugula, eta ingo dugu kuskusakin naztu, ziazer bat gordinika moztuko dituzuela Juliana nahiko fina, Vale. eta dena elkartuko dugu, eta martorria ebai, bale? Vale. Hemen ingo deuna da, behitu, tapakendu jou, eta pixka saltzazion likidoan zea, baina indeuna da murrizten utzi,
koipiak endu, eta beitu nola dijon. Beitu ze, untxi earrain deun. Listoak hau plateraratzeko. Bere beruakin, mantendukoa. Eta hauen hemen, beitu nola azkaun patata gozuak. Rengot, sardezka batekin ikusiko. Ikusiko zu nola dauden patata gozuak hemen olio, beitu ze, daude, pure patata iteko moguan. Ikustezu ze biuna dauden. Bai. Orduan, guain emango jo, energia tope, eta hola geldituko ja, kanpotik urruskari eta batik xamurra, bale? Bale. Venga, emango jo, eurra honeire bai, eta kontatu guri. Humoretikan bizizea? Maialen, ez? Ez. Humoretxu bai? Humoretxu bai, beti. Eta humoretikan bizitzea ze oso zaila da? Ba, ez dakit, egia esan. Hori da zure naia, horren bilagungo zea? Ez dakit, ni nahi zain sobre la marcha, bai, ez dakit. Egia esan, bai da zaila, antzerkitik bizitzea. Antzerkitik bizitzea. Ez? Eta humoretik, suposatzen dut ere, bai, zaila izango dela, bai. Ja, mateu gaina humoretik bizitzea, mateu, opaldazo izan bihartzeala, oso zeo, baina humore barron gauza esko daude ere bai, ez da? Bai, baina egia esan da zerbait, ez detela ez da planteatu, ez ni milu zen super gustura horrengoz, redaktore lanetan, osea que, bai. Atzeko lanak eta hola gehiago gustatzen zaizkizu bestia pare, o gehiago gustatzen zu arpegia ematia? Biak, Bai, Bai, bi gauza, bai. Hori, lehen esan bezala asko gustatzen zaite esaterako holtza, baina asko gustatzen zaite ere, sorkuntza lanetan ibili. Prozesu hori, bai. Eta gu bezalako titireteroei mareatu, no? Hori da, bai. Bai. Bueno, danakin aspalditikan zein da denbora gehien zuazen proiektua, esan dituzun danetatikan? Barrexerka. Bai. Eta, hauek mateunez luzeako dijoa, o nola ikusten duzu? Bai. Azkenean, Barrexerkaren oinarrian diena ere taldea bera da, eta zentzurtatik kriston pinagea, eta ardun, oraindik emanaldi asko sortzeko pres gaude, eta hori, azkenean taldeak ere aurrera jarraitzen du, oraingoz denok posible dugu, denok gustatzen zaigun zerbait da, eta konpromezu handia eskatzen du. Baina, nola kudeatzen dezu edena, Barrexerkakokin, segunetan ensaiatzen dezu? Ensaiatzen dugu asteazkenero, konpromezu hori dugu denok. Gaur dakazu, alegia hor du. Hori da. Asteazkenero. Bai. Bale, eta beste dana, miluzen lanak nola dituzu hori? Bueno, hor, astelenetik ostiralera, jornada laboral normala. Bale. Bai. Baina azkenian zure hogi bidia zu bizizea, niri jaten milutzek ematen. Miluzetik, ez da? Eguneroko lanak azkenean emateu jaten bizita hontan, ez da? Hori da, bai. Bueno, hau ikusezu, eman ditu egurra, kanpotikan jarri dia morenito, eta guain kanpora. Hau ikatza gota, eta listo daude. Gauzak hasi gozua gelditzea, nola behaiek oso gozua dian, da zu gatza gota eta oso xamurra gelditzea. Hau aldeu berrera bili, oli jau, bakarrikan batata pregitu deu, garbi daude. Eta hemen, beitu, ondo aizea, baina eurra eman berdio, gaur egun badator, eta gaur namostuko ditugu, inbehar deuna da, beitu, hemen, barazkitxuak, botako deu kuskusan gainea, ni martorria ebai badakat, eta hori ebai botako deu. Jode, eman digu denbora itzaiteko itezun dana, eta ni uste nuen etziko emango denbora, Bai, eda, azkarra itzaiten dut, Hori bilok azkarra itzaitete eta eman digu denbora. Bai. Arrazoi. Bueno, hau listo, haure listo, untxi hemen dakau, beitu, Beitu nola potoldu zaigun hau, Buah, earra itxura dakana honek. Ni joa plateran bila. Bueno, zu jateko, ze gustare zaizu zuri, danetikan jate aldezu, izan dezu gazi salia zerala, Baina ez dakitigu arrai salia, aragi salia, no baita tokatzen zaizunean igual jatetxen batea jatea jutia da, ze motatako jatetxe gustare zaizkizu? Modernok o klasikok edo? Gustatzen zait bastante denetarik egia esan. Denetarik gustatzen zaizu? Bai, egun batean sagardotegi, urrengoan japoniar batera, guztia ondo. Dena balekua ordu, ez da? Bai. Goxua limbada, nire holaxe naiz, Eta hamburguesa bat jatea junber bat, eta ona balin badale bai, aurrea. Eta pizza bat, bai. Karo. Eta makarroi bat zure, bai. Baina, dena dakagotia ona, esain ona, edo oso ona, ez da? Hori da, bai. Nei esatine, ze gustari zaizuta, nei, ona otia. Ona balin bada, otan nabarroa. Bai. Oi, ama, ze un txixa, amurra gatu zaigu, nei, pixat ezin da, nintzigut, baina, eharra egon behar du hau. Hau jan dezin ningu hau. Bale, indeuna da, rasilloa jarri deu, patatatxo batzu jarriko izkio hemen. Holaxe, hau lagungarri baino gehiago da, Desente patata jarri izkio.
Vale, hola xe. Eta guen bihar deuna da. Zia zerbak hartu, moztu, betu hola xingo dugu, hola jarriko dugu. Vale. Elkarrekin, txaka, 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 dana batean. Eta hori ingo duguna da, kuskusa inaztu eta barroa. Betu, atzo gauen, janitun, entxaladan, olakuak, gordinikan. Etxen iten dut asko uste zeigu. Horrela xe hartu, ostok, bota bolea, igual jamon jordagazta pixka bota, tipulina eta letxua izango bazan bezala. Ah, bale. Kistona gelditzea, kistona, benetan, Jendia esate igual, aitzea, baina gaur egun, leheno ere zia zerbako lako osto hundik izate zian, eta gaur egun izaten dira txikiagoak, baby deitzen dira batzuk, eta txikiak dianean, xamurra dira, eta oso ondo sartzen dira. Hola, alinatu pixkat, eta barroa. Hemen ere, jende izango gordinikan, horatu zazue, benetan, goxo-goxoa diata. Hemen jarriko deuna da. Hola, kuskusa, zia zerbata, martorri usai bat etorri zaitu honea guantxe, bota joten danakin, eharra egon berdula honek edaz. Bueno, lagunak, hemen txidakau, gaurko errezeta, eta Maialen, zu jarraitu goxatzen, goxatu arazten, eta gu hemen jarraituko dugu, aldeun neurrin kosinatzen. Bi esker etortzeatik, eta placer bat. Bueno, lagunak, badakizue, bihar maratoian eguna hundila dala, eta alde zuen neurrin, deitu, bizuna bialdu, alde zuen bezala, zuen ondarra jarri, ondartza hundi bat inberduta danan artean. Bueno, lagunak, bihar arte hemen egon naiz ni, eta hemen dakau, gaurko untxilla, patata eta kuskusak. Jo.